Bueno, benetan be, egunero datozen pazientiak, holako bideo txikixak eitzeko iturri agorte zina dira. Oin bialdu doten Julia, asmautako izena jakina, galdetu indezta, zer eta gere garriko minanako, ia kotxeko jarrilekua txarra dakala eta ia zeo zer ikusirik euki leikia. Bueno, hau askotan tokatzen jaku azaltzia eta horregaitzik pentsatzen dut, azalpen honek zuetako askori balixoko zuela. Kontua da, kotxietako jarrilekuak dakan garrantzia oso txikixa da. Adibide oso errez batekin azalduko zuet. Persona horrek ordu asko gidatu, baitza Juliari esan detzaten modura pintxodun jarrilekua badabe, gero jardunaldi hori amaitxuta aktibidade fisiko pixkat eitzen badau, kirol pixkat, movimentua emoten baetza korputzari, kotxiak gidatzen neondan txartian falta izan jakon movimiento hori, bardin jako desguazetik hartutako jarrilekua badabe, ondo ibiliko da eta ez dago bizkarreko minik izango. Ostera, jarrileku garestixena, ergonomikuena eta aerodinamikuena erosten badaude bai, 8 ordu jarri txaitzen baditzu, edo gitxiago, 3 ordu jarri txaitzen baditzu volantian, ez da okristorik persona hori gerriko minak kenduko tzanik. Orduan, gerriko mina dakan gidari baten kasuan, garrantzisa dakan gauza nausisa, etenak eta ariketak eitxia da. Horrek kenduko tza bizkarreko mina. Eta ez daka hainbeste garrantzi jarrilekuan kalidadiak edo izaeriak. Hau, pentsatzen dut, gidari zarien hoi interesauko jatzuela.